Esa escuelita es un proyecto bastante novedoso. Empezó en el 2015 en la Casa de las Mujeres de Donostia, aquí en Guipúzcoa, y entonces cuando terminaron ellas aquel curso, se convocó a una reunión, o sea, pues para explicar qué era aquello, ¿no? Entonces, desde el minuto uno que empezaron a hablar y explicar, yo levanté el dedo porque me pareció una cosa muy progresista, me entusiasmó como feminista y dije, eso tiene que ir al Bidasoa. Y recuerdo que le tenía al lado a la responsable de Mundu Bat, Sarai, y le dije, ¿cuántas mujeres hacen falta? Para no interrumpir a la que daba la charla, ¿no? Y me dijo 15, y empecé a sumar, vi enfrente mío a unas, bueno, vi en mi entorno a las de mi asociación, lo primero, ¿no? Y luego enfrente le vi a unas de Meki de Onyarbi, y les hice por señas porque hablar ya no podía más, ¿no? Hice entonces. Y empezaste a contar. ¿Eh? O sea, claro, eran 15, si ya se sumaban, ya casi dábamos, ¿no? Y le dije, cuenta con una, a la de al lado mío, ¿eh? Cuenta con una escuelita allí. Y me dice, pero si no has escuchado todavía nada. Digo, me basta. ¿Eh? Entonces, ¿qué es lo que es la economía en sí? Pues la economía en sí, ya sabemos que son las políticas que actúan, pues para los dineros, y también los servicios útiles para las personas. Pero claro, esa es la economía que tenemos ahora, capitalista, androcéntrica y patriarcal, perdón, y neoliberal, no tiene nada que ver con la economía feminista. La economía feminista no pone a los dineros en medio, en el centro, sino lo que pone es a los cuidados, que curiosamente, la vida, si no tienes cuidados, se pierde, ¿no? Y es tan absurdo el planteamiento, o sea, en contraposición, la economía feminista lo que hace es eso, mantener la vida. Y desde luego también está muy en contacto con la naturaleza, es decir, los recursos se miran muy bien, ¿eh? Esto es muy propio de las mujeres. Este proyecto viene porque Mundubat trabaja con las mesoamericanas allí, y ellas dentro de, digamos, sus aldeas y tal, empezaron a hacer esto. Y luego, pues, le pidieron, Mundubat le pidió a ver si ese proyecto se podría traer aquí. Y entonces, lo que han hecho es adaptarlo a nuestra cultura y demás. Ekonomia feminista abiatzen da kritika horretatik, ez? Ez da bakarrik ekonomiari emakumeon egoera gehitzea, ez? Baizik eta nolabait da ekonomia gaur egun, nola ulertu den ezbaian ipintzea, ez da? Nola, bueno, ba, ekonomia zera, ez, bere eremu politikotik desegin da, zientzia bezala azaltzen digute, inor gutxi esan ahal dugu ekonomiaz ulertzen dugula, ez da? Ekonomia lotzen dugulako, ba, bolsarekin, banketxekin, zera ulergarriak ez diren gauza horiekin, eta bueno, ez, hemen nolabait feminismoak egiten duen, irakurketa da ekonomia osatzen duela, bueno, ez, bizitza sostengatzeko edo bizitza aurrera, eramateko beharrezkoak diren aktibitate guztiak osatzen dutela, ekonomiaz. Orduan, hori da ekonomia feminista kritikoaren, ez, ez ekonomia feminista asko daude ere, hori izan behar da, eta apur bat eskola hau, ba, ekonomia feminista kritiko edo, apurketaren horretan kokatzen da, ba, planteatzen duena da, bueno, ez, beste definizio bat, ondorioz beste hainbat aktore agertzen zaizkigu, ez, ez gaude horren ekonomia monetarizatuaz hitz egiten, edo ekonomia ez da bakarrik merkatutik, pasatzen dena, ez da? Orduan horrek esan nahi du, ba, gutako donok ekonomilariak, bagarela, ba, egunero, ba, hainbat aktibitate eramaten ditugulako aurrera, ez da? Hori da apur bat hortik, ikuspegi hortatik abiatzen da, ez, eskola edo formazio prozesu hau. Badago puntu garrantzitsuenetarikoa edo teoria dela, lantzen ditugula, ba, hitz eta kontzeptu teorikoak ere, baina badago ere bai, beste bi gauza egiten ditugunak niretzako direla igual garrantzitsuenak edo direla bai ariketak eta bai dinamikak, ez? Orduan hauekin azkenean lantzen duguna da hori, gorputzetik bertan, ba, teoria guzti hori integratzea eta gure buruekiko, ba, hausnarketa hori egitea, ez? Eta, ba, norberaren unibertsora edo ekartzea teoria guzti hori. Gero badugu ere bai, larunbatero egiten dugun, erritoa edo, niretzako dela gauza bat zoragarria eta ere, Konektatzeko norberaren gorputzatik, ez? Azkenean bizitzan, o, bizi garen mundu hontan burutik gora bizi gara, eta bueno, burutik behera egiteko, egiten dugu erritu hori. Bertan pizten ditugu kandela batzuek, elementuen inguruan, munduko elementuen inguruan, eta omenaldia egiten dugu erritu horretan, bai data simboliko bati edo emakume zehatz bati, eta badugu ere aukera, esateko zen momentuan gauden, edo nahi baldin badugu ere bai bideratu gurera erritu hori, ez? Eta hori da oso momentu magikoa, bai taldearen, kohesio hori egiteko, eta bai, niretzako behintzat oso momentu magikoa da.